Oñati eta industria. Egiten jakitea. Hori da beti Oñati bereiztu duena. Egiten jakitea da, ezagutza izatea eta merkatuan baloratuak diren produktuak sortzea. Oñatik, baso, zelai eta mendi ugari du. Hor sortu zen bere lehenengo industria, ur, lur, harri, egur, metal, nekazari, abeltzain, ikatzeko izle, olatako langileak, bere geografia zabala izan zen, hastapeneko industria hura garatzeko espazioa. Ekoiztutako ikatzarekin burdinola eta errementaldegi ugari elikatu ziren, eta modu horretan, burdinaren industria boteretsua sortu zen. Oñatin adibidez, hiltze, zartagin eta armak lantzen ziren. Era berean, bazegoen espezialitate askotako artisauez osatutako industrisare bat. Aipagarrienak, errotariak, saskigileak edo euleak ziren. Herrian, txokolatea ere izan zen industriaren hastapen horietan. Izan ere, Gipuzkoak kakaoren monopolioa zuen, eta hori gakoa izan zen ondorengo garapenerako. Oñatik naturaltasunez txertatu zuen industria iraultza. Bere langile identitateak, mota askotako enpresak sortzea ahalbidetu zuen. Pospolo, odi, erreminta, nekazari lanabes eta beste era askotako metal produktuzko industriak. Are gehiago, herriak zuen industria ahalmenari esker, gerra karlisten garaian txanponak egin zituzten. Hala ere, txokolate ekoizpena herriaren ikur bihurtu zela esan dezakegu. Txokolatea biltzeko makina paketatzaileak patentatu zituzten, eta horri esker aurrera egin zen txokolatea komertzializatzeko orduan. Industria errotua zegoen Oñatin, eta horregatik, bildutako ezagutza, industria berriak sortzeko baliagarria izan zen. Bere tailer eta lantegi ugarietan aterki, pila, etxetresna elektriko, eraikuntzarako material eta beste produktu asko garatu dira. Bildutako ezagutzari, hezkuntzan egindako inbertsioari eta bildutako jakintzari esker, Oñati gai da nazioarteko merkatuan estimatzen diren produktuak ekoizten jarraitzeko. Zalantza gabe, Oñati herri industriala da, eta bere ekintzaile izaerak emaitzak ematen jarraitzen du. Gaur egun, bere industria herriko motor ekonomikoa da, ekoizpen dibertsifikatu eta lehiakorrarekin. Ezagutza eta berrikuntza, Oñatiko industriaren ikurrak dira. Bere eredu kooperatibotik, ekimen pribatuetara egiten dakiela erakusten jarraitzen du. Oñati, dabilen herria.